Galdera asko sortzen zaizkie etengabe, ez? Eta gainera esaten ari gara, etapa luze xamarra dela, ez? 10-11 urtetik 25 bat urte bete arte, nola kokatu behar dugu hor gurasook? Egon berdeu txakur bat izan baginen bezala. Baina txakurre ere pastor aleman bat izan baginen bezala. Ez arratoi txakur bat izan baginen bezala. Logela jaso, ikasi aldezu, hartu aldezu txaket hartu. Osea, ez. Ja, arrato txakurrak eta zaunka txiki horiek bukatu dira. Eon, eskuragarri eon, baina espazio utzita. Txakur batek zer egiteu. Txakur bada lehala, txakur batek zaindu ite zaitu, txakur bat hor dao, txakur batek ez zaitu juzgatzen, eta babestu ite zaitu. Baina zu etxea sartze zenin, txakurra ohartu da, zu etxea sartu zehala. Eta zu bakizu txakurra ohartu dela. Beraz, jakin berdu, zu festa batetiken etortze aldima semea, jakin berdu, zuk bakizula etorri dela eta esnatu zehala. Baina, behar bada logelatik etxartetzen. Komunikazio isil badago orduan. Bai, eta konfiantza bat transmititzen, baina eraberin babesten. Eta askotan, naiz iruditzezagu ulertze baldimabe onartu ingo bela araue. Ez, ulertu garren, izurra ingo jo behar hauek. Baina ulertze be. Ik asiren eskutik, hasi ziren non edo non bideo podcasta. Hasiera eta heziketa gaiak izpide gurasoentzat.